neskan futbolak, badauke esan nahi garrantzitsua dauke, bilakaera importante bat eukidolako. Nik uste dut hemen lantzen ari gehala, Goierri Gorrin eskutik beste eredua. Zuek zeate, gaur egun horrelako eredu baten ispilu zue zeate, izugarri da egin dezuena, danok arro gaude hortaz, eta horregatik plaka bat eman nahi dizuegu, eta behon dizuela. Hori.